Caliangora, caliambera, caliangora, caliambera, caliangora, caliambera, caliangora, ¿qué será? Caliangora, caliambera, caliangora, caliambera, caliangora, caliambera, caliangora, ¿qué será? Egin dantza, egin irri, hemen dator txirri! Kaixo, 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 kaixo! Aizu ez hotza egiten duen hemen, ez? Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri! Aizu, baina, barainain non dago, ifarrean ala egoan. Ezen nahi nuen, ifar poloan ala ego poloan, Jupela ez nolako dago. Atención, atención! Listo dago txiribiton! Zer, txiribitoa, nik ez aldaukakotzik. Zerbait ekarri du gorputza berotzeko, ala? Atidezak bababolio, askar! Baina ba! Txiribito, ai. Agur lagunok, ederki pasatu guztuek guztiokin, baina orain agur esateko ordua iritsi da. Aio, pelaio! Alta, Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alta, Felipe, trulalai, trulalai. Aizue. Eraman trena hemendik kanpora, bai, eta ondo aparkatu. Ale, dena kanpora. Dena kanpora. Denak irten hemendikan, hori da. Dena batea, hoixe. Altxa ipurdiak, venga, joateko garaia da, eta agur, jogur eta janberur. Altza, Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza, Felipe, trulalai, trulalai. Ja. Zodantzariak mesedez eta favorez, Atera trena hemendikan. Bat bi. Tira, azkar. Hop. Ale, eraman hemendikan, Hori da. Holaxe. Baina, a ber, ez alduzue etxerik, Ale, ospa, bukatu dela, finito, agur, Txispu, altza, Felipe, trulalai, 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 altza, Felipe, trulalai, trulalai. Baina, Pepillo, zertan naizea demontre? Nagusi, zure aginduak betetzen, nagusi. Nere aginduak, bai, zure lana, eta zein da zure lana? Nagusi, Felipe martxan jartzea eta arrankatzea, nagusi. Eta zer du da? Kontxo. Oraindik minututxo batzuk falta dira. Nola minututxo batzuk? Oantxe iritsi gehiata. Azaburua! Eta zuek zer ari zarete hor begira, basapiztia denak.
Venga, Peliberekin kanpora segituan. Nik ibili behar aldut beti zuen atzetik. Ha, ez dago eskubiderik. Ez bada Pepillo jartzen geltoki horren atzean. Ai, ene! Aizue, argi dago, Pepillo txoriburu kompletoa dela. Baina tira, zer egingo diogu? Aizue, dena den, zuei arratsaldeon eta ongi etorri gure geltoki magikora Barainain. Adiskide agurgarriak, jaun andere agurgarri eta maitagarriak, neskan mutiko jator eta zintzoak, aitona eta amona, tira... Bale, txirrizpio, denak aipatu ditu, guztiak, arira, plomo alakoa, arira. Ongi da, begira. Istanbuleko fakir batek, Amonia Martxeloni, kontatutako historia errezitatuko dizuet. Pena, txiribitonek ederki esagutzen hau, itxapa sartzen hasi baino lehenago, aspertu egin du. Lasai, Mirri eta Txibiton, lasai, pazientzia, historia oso polita da. Entzun, bazen behin, Turkian, Istanbul hiri magikoan, bazen behin, Turkian, Istanbul hiri magikoan, Jose Antonio izeneko fakir misteriotsu bat. Tira, bazen behin Turkian, Istanbul hiri magikoan, Jose Antonio izeneko fakir misteriotsu bat. Jose Antonio fakirra sortzez amezketarra zen. Bazen behin Turkian, Istanbul hiri magikoan, Jose Antonio izeneko fakir misteriotsu bat. Jose Antonio fakirra sortzez amezketarra zen. Garaizabal familiakoa hain justu. Mirri eta Txirbiton, begira, zuetako batek berriro ere pusika bat jaurtitzen badu, erruz da mutuko zaio, entzun, erruz da mutuko zaio. Jose Antonio Garaizabal fakirra gazteetan oso harri jasotzaile prestua izan omen zen. Zer esan dizuet nik oraintxe bertan zue bioi? Zer esan dizuet, Zer? Txirri. Gutariko batek pusika eskatu eskero damutu egingo zitzaiola. Bai. Horregatik, askatu itiagu, biok batera ez da Txiribiton, al kompás. Bi hauek beti xelebrekeriatan. Gora Mirri eta Txiribiton, xelebreak, eta gora, xelebrekeria! Maria Jacinta, kalean da bilbeti sombrerua jantzita. Inil Maria, Burua eragin eta farola kautsita. Puskarrontzi desente, Vicente potente, babarrun kiloter ditian du de repente. Ene Vicente,
Adiskiden sudurrak orda biltzaten te. Irribarreta poza xelebrekerietan, igia algaraz gure xelebrea. Neskato txingo maialen turingo, ama baitu bikingo eta aita gringo. Ta zere gringo, igandea domingo, arrautze gorringo. Beti festetan da bilgure Martin Tintin, jairik somatu eskero lanari aldegin. Gora San Fermin, Fandango porru xalda martxatarinari. irribarreta poza xelebrekerietan, igia algaraz gure xelebrea. Handi ustetan beti denez Salvatore, txuspa txarangan dugu direktore. Aiba balore, frak luzea jantzita hor dabil dotore. Desastrerik behar bada, xotero bombero, hausokoek diote da gola ondoero. Afalduzkero, Sirena probatzen du kamioian gauero. irribarreta poza xelebrekerietan, igia algaraz gure xelebreak. Irribarreta poza xelebrekerietan, igia algaraz gure xelebreak. Kaixo, arratsaldeon. Ui, zenbat jende. Ni nahi dudana segurazki aurkituko dut hemen. Beno, indartxurik bada? Bai, badakizu ezertara natorren, Beno, kirol pixka bat egiteko, behar denik aurkari bat. Ea, indartxuek, bola hori erakutsi niri. Horrela, zen badauden, ea, ze bola. Ea, koskorra. Batea, un dia indartsua behar dut, Ea, erakutsi, bada norbait. Ai, ba, begira, hori da bola hori. Nor da hori? Ai, ba, kaixo Patxin. Baina nondik agertu da Patxin? Ni bakarrik etorri nintzelako baneta. Patxin, indartsu zaude? Beno, Patxin, prest, begira. Badakizu, ez dakizu zertarako den. Patxin, kontuz, ez da golazteko. Ez, begira, Patxin. Zaiozu, zer da? Aizkora. Zer egiten da? Zer da hau? Enborra mozteko. Horrela saiatu, eta biskor. Patxin, ez dakienari pixka laguntzeko enborra txikixiagoa ipini diogu, Beno, Patxin, prest zaude. Beno, gauzatxo bat egingo dugu. Erdian zaudetenok, ezkerraldean, Patxini lagundu. Patxin! Oso ondo. Beste aldekoek, nire aldekoek, potxin! Horrela, indartxuago, oso ongi. Beno, Patxin, prest zaude. Patxin prest dago. Lau esaten degunean, Denok, zer gertatzen da? Zer? Ai ba, Patxin, aizkora hori. Neskatxa eskerra konturatu dan. Patxin, ez da horrela ipintzen, ez aio zuen, nola ipintzen da? Beste aldera, horrela, beno, zer gertatu da? Patxin, ez aio zuen, nondik mozten duen txorrotxa non dago, Patxin? Hemen dago txorrotxa, behatzarekin kontuz, Beno, prest, atzak moztuko ditugu biztela. Patxin, beroketariketak ere bai. Beno, erne zaudete? Lau esan dakoan, deno batera, Bat! Lau esan dugu, berriro, Bat! Eta lau, ja! Zaila da, zer gertatzen da hemen? Zer gertatu da? Beldurtu eginda! Beldurtu iskutatu eginda! Zer? Ara? Patxin, etxean egurra falta du nonbait, eta neguan elurra iten du, moztuko... Ez da moztutzeko.
Ez da erditimoz. Hau kendu behar da. Hau kendu egin behar dela. Zer gertatu da? Erori da zerbait. Kusi dezu, Ez da zer gertatu, Patxin? Apurtzen dira gauzak batzuetan. Patxin? Ez da zer gertatu. Zarata entzuten da, Beno, nik jasoko ditu gauzak eta bano... Orain bai, zer gertatu da? Ez da zer gertatu, Patxin, kontuz, Mina hartzen da, Patxin, zer egin behar du, Patxinek? Patxin, zertarako... Ai ba, kontuz, mina hartuko... Ai ba! Hori da hori horeka mantentzea! Patxin, oso ongi... Ara, itxaron pizkatxo bat. Patxin, begira. Barkatu baino zer aurkitu ditudan. Patxin, ez dira beta horrekoak, begira. Hemen. Horrela, Txaron? Ara! Ikusi! Patxin! Horrela, ipini gainean. Horrela politagoa, bat bestearen gainean. Artista, Patxin. Pizka bat, ai ba! Osongi! Itxaron, Patxin! Begira! Hemen. Patxin, txaron. Beste bat! Patxin! Horrela. Maiaka, Arriskutsuago ere bada, baino. Patxin, erne. Ea, poliki. Osongi! Itzela! Patxin, ez da bukatu! Beste bat! Ne. Horrela. Itxaron. Hemen. Beste bat! Patxin! Zenbat maila dauden hasi? 1, 2, 3. Artista gure Patxin, erne. Osoi! Hemen. Patxin! Gehiago daudela. Zenbatu osongi. Patxin, beste bat. Aurki animoak ere beharko ditu, Patxin! Osongi! Patxin, tori! Erne. Zenbatu behar ditugu orain, Ea hasiko gara. 1, 2, 3, eta 6. Osongi, Patxin. Ea, Patxin, moztuko dituzu golpe batekin, Erne, Patxin, ez. Beste bat, beste aizkora bat behar du. Ea, Patxin, luzagarri gisa. Ez da iristen? Ez zaio iristen. Patxin, zer? Beste bat. Patxin, hau oso arriskutsua da, Ea zer egin behar duen. Ea bota gora, Patxin, poliki, Ai ba, lasai, Patxin. Laguntzako deno batera berriro izango dugu. Patxin! Gora, Patxin! Apa, Patxin! Badoa! Eta! Itzela, eskerrik asko! Eta beste bat arte! Aio! Hemen dago xarrina! Eta gora txulurrina! Itzulira Graziana! Hemen dago Graziana! Gaur? Zizaia zer gindua ikusteko aukera izango duzue. Bai, animalien izaera aldatuko dut. Ea.
Xagutxo, xagutxo, bihurtu zaitez gatutxo! Rau, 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 rau ez, miau, rau, miau, rau, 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 kakazta, rau, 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 miau, esan dizu, rau, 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 gatutxo, rau, gatutxo, rau, sekura, rau, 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 Pepillo, askar, bota hautagai guztiak koutxara. Ze goxoki mordoa, izenez betea, izenez josia. Bai, jauna, irrikitan nago, ia gaurko bi partaideak zeintzuk ote dien ikusteko. Ia balenengoa, goxokin gorriaren izena, hementxe daukat, isiltasuna mesedez. Guapatera, Irune Goikoa! Bueno, hala, hazte fiesta. Haupa, Irune, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zen, eska guapa, zenbat urte Goikoa, bai. dituzu? 10. 10, oso ondo. Zeinekin etorri zea gure Amarekin. geltokira? Amarekin, amatxokin bakarrik? Eta lagunekin. Eta lagun askokin, ederki bat, mendikan, Azte muixo plana. handi bat bialtzeko aprobetxatuko dugu, bai, eta txaloa beretzako. Primeran eta ezagutu dezagun bigarren partaidea. Hauxe bera. Irantzu Pezonaga! Eskerrik asko. Arratsaldeon, Irantzu. Arratsaldeon. Nola da abizen original hori? Nire ama jarri dit. Bai, baina nola da, esan. Irantzu Pezonaga. Oh, polita, ederra. Irabastoko asmoz etorri zara? Bai. Nondik? Barainainetik. Barainain Citytik, primera naizue. Ederki baizue, galdera bat, lehiaketa ikusi nahi alduzue? Bai. Seguro? Bai. Ederki ba, ezkoitu zuen eserlekuetatik, bera, seitzuliko gea, gero arte laguna, kaio. Lagunak, barkatuko diezuek kasurik ez egitea. Baina, intelektual izatea erabaki dut. Mirri Sabater! Hasiko naiz, Asteriz eta Obelizen abentura bat irakurtzen. Horrek lagunduko dit, Txiribitonen psikologia sakona ulertzen. Txiribiton, azkar, oraindik ez da mirria saldu, deitu Pepitxori, telefonoz, tira. Alo, nor zera, txotxolo? Ez, Pepito babua ez da telefono honetan bizi, jopelas. Txegorra den intelestolaren bizitza. Etzeko, Pepitxo? Haure beti, juergasmoan ibiliko da, seguru. Deitu jo, barduan Maitaneri, ja, bizkor. Alo, nor zera, kokolo? Ez, Maitane moñoñoa ez da telefono honetan bizi. Opelaz teknologia ere, intelektualen bizitza ondatzen. Maitan erez, haure parrandan? Ba, amoen amatxeloni deitu jok orduan? Ez, babolio, ez, Amona Martxelon ez du telefono honetan bizi. Ze? Amoen amatxelonere kale jiran?
Jolin, etzeo beste remiriorik, deitu Mirriri orduan. Mirri! Telefonoz deikari gatxuk, zergatik ez du telefonoa jasotzen, Mirri! Telefonoz deikari garela! Ia ikasten duzuen intelektual moduan hitz egiten. Mamorioanakoa. Ez zaukeat koberturarik xapaburu eintzat. Fastidiarse. Lastima, motel, lastima. Ire urte betetze festa montatzen ari gintuan, eta baina tira, ala bada, urrengo erakutsi berko dugu, ez da Txiribiton. Nire urte betetze festa urrengo baterako ustea, ni pentsat. Hori zein eideanik, festa parranda juelga trufa. Kontxo. Intelektuala noski. Kontxo, kobertura errekuperatu duk, Majo. Ederki. Orduan, ire festa, ire urte betetze festa abiatuko dugu, baina kantu polit batekin. Zuri zorionak! Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Urte bat gehiago bete duzu gaur, belarritik tira opariak jasotori zure tarta. Erizu putz, kandelak akabo. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Izan zoriontsu gurekin batera, ondo pasazazu maite zaitugu ta hemendik aurrera. Oraindik zuk, asko bete itzazu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, zuen esemadu. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, onak. Zuri zorionak, zorionak. Apa laura bitulia! Dena prest daukagu, aizue. Hogeita lau gozoki ekarri ditugu. Gozoak, 12 gorri eta 12 urdin. Peli Perez zai dao eta gure lehiakideak hementxe prest. Lehenengoak Irune Goikoa izena du. 10 urtetxorekin antzerkia praktikatzen du. Haunditan, aktoresa izan nahi bai du. Tenisa asko gustatzen zaio, oporrak irurtzunen pasatzen ditu, eta bia nahi dauzka. Amets eta Xavier, momentuz, sorte hon eta txalo aberetzako! Osondo eta honamen gure lehiaketako bigarren partaidea, Irantzu Pezonaga Baraina Indarra, 8 urte, gimnasia ritmikoa eta ingelesa ikaragarri gustoko omen ditu. Arropa dendari ez da nahi du nagusi izaten denean, entzun Parisen pasatzen ditu oporrak hori nivela, eta bai ama eta bere aizpaleire agurtu nahi ditu beraz, txalo zaparra da hau, berezako! Hau Irantzu! Eta orain gure izar nagusia besterik ez da falta, Felipe! Hoixe, bentsa dator, ezin besteko izarra. Bai jauna, ederki ba. Irune, zure txanda da. Lehenengo txanda. Gogoratu ezin zala hortik amuitu eta tximiniatikan sartu behar direla 12 goxokiak edo saiatu behintzat, bai? Beraz, bat, bita, hiru, animo! Venga, Jala! ara!
Ai, aupa Irune. Ui, ya ba? Venga, Irune. Gertu zabiltza, Ai, ai, neska ai, lasai, ai, eh? ai. Ya ba? Bat, primeran. Oso ongi. Ai, aupa Irune, ya ba? Hiru. Ai, justu, Lau. Ya ba? Bost. Eta bost guztira ederki. Aupa, Irune Irune. zure txanda bukatu da. Primeran aitu zea, eta orain Hartu Irantzuren txanda. Zuzatu zona. Lekutikan, Hoxe, hortikan. Lasai. Mugitu gabe lasai eta punteri handiarekin, bai? Bat bita hiru, animo! Venga, Irantzu. Iepa! Berotu eskua. Jaba, Ai, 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 aupa! ai. Animo Irantzu, jaba! Bat! Oso ondo! Ai! Ui! Lasai, Irantzu, lasai hartu! Ai, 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 Ja, ai. hartu da, neska! Jaba, hau? Venga, Ika gaitzea, Irantzu. lasai! Bi, oso ondo! Aupa Irantzu! Hiru, oso ondo! Eta lau Ai, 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 guztira! ai, ai. Oso ondo! Primera nahi Venga, duzeate goazen pitiok, dira. bai jauna! Ja! Lagunok, lehiak eta bukatu da, hoixe, Haze eta final. puntuak eta errepasatuko dugu. Ia nola geratu diran, Irunek 5 sartu ditu, eta Irantzu berriz 4, beraz, txaloa gaur Irunerentzako izango dira, txaloarentzako! Ja, opariak, mesedez! Primera. Hementxe. Gure superopariak, aizue, ikusi duzue, Irantzuk 4 goxoki sartu ditu Peliperen tximinian, eta beraz, raketa zoragarri eramango du, trikitrakako oroigarri bezala, eta zuen txalo ikaragarri hau. Zorionak, Ederki da, eta Irunek ez ditu asko sartu, baino behintzat Irantzu baino gehiago, beraz, etxera txirrinda zoragarria eramango du, txaloa beretzako! ikaragarria. Oso ongi, gustu ebiliko da gaur jolasean, ezta? Ya lo creo. Bai, gero arte lagunok, Venga, aio! agur! Gutxo, kolarra, bihurtu zaitez, olarra! Ez? Kokoroko! Harrapatzen bat zaitu! Favore, Txiribiton. Entzun, Txiribiton. Txiribiton! Tira, ez hasi hau, ez hau. Ez, nahiago diatik izketen astea. Ja, esan. Bai, ondo zegot. Ni botako diatazala zakarrontzira, baina trukean nire platerak zainduko dizkidak. Bai, kontu zibili, oso plater garestiak dira. Txinatarrak dira, Fu-Manchu dinastiakoak, garestia beretan. Beraz, esku honetan uzten dizkiat, ire ardurapean,
Penaz, Txiribiton basurdea, gure ikusle maiteak akatu nahi ditukala. No, platerak, non dira nire platerak? Non dira nire platerak, Txiribiton? Ate batekin endredatua izela gerra psikologikoan? Eta seguru ateak irabazi duela. Oh, Txiribiton, Txiribiton. Gu beti ala ibiltzen gara. Batzuetan trikitraka eta besteetan trikitron. Iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron, iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron, beti pozik ta irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron. Iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron, iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron, beti pozik ta irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron. Iritsi da Felipe, Trikitraka, trikitron, iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron, beti pozik ta irribarrez, beti lertu beharrez. iritsi da Felipe, trikitraka, trikitron. Oraingoan bai. Oraingoan bai. Zugarra murdiko, urrezko liburuan begiraritu naiz. Eta konjura definitiboa aurkitu dut. Nor hipnotizatuko dut? Zu? Ala! Zu? Ala! Agian, zu, potata? Xagutxo, txikito, bihurtu zaitez lorito! Lorito txapeldun! Lorito txapeldun! Graziana tonta! Graziana tonta! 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 Graziana tonta! Batiko zaitu! Ni tonta! Graziana tonta! Graziana tonta! Ideia, partaidea. Zuk, bai? Txaloak, partaidea! Ideia, hemen jarri. Ideia, zugea. Ideia ikusi. Zu joan.
Ideia nik hartu. Altza! Mina. Ideia hartu. Kartak. Ideia, sugea atea. Sugea. Txantxakoa. Ideia, ikutu. Ideia, hipnotizatu. Ideia, sugea, lo. Ideia, kartak, nastu. Ideia, pasa, stop, bai, bai. Aukeratu, aukeratu. Erakutsi, erakutsi. Erakutsi, erakutsi. Bai, ideia, erdian sartu. Ideia, nastu. Ideia, sugea, karta, asmatu. Asmatu, asmatu. Ideia, sugea, karta, asmatu. Karta bilatu, karta bilatu, karta bilatu. Bai, karta bilatu. Bilatu karta, bai, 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 karta bilatu, bai. Zure karta? Karta bilatu, karta bilatu. Oigo. Karta bilatu, karta bilatu, karta bilatu. Oigo. Ideia, zure karta? Ez. Karta bilatu, hombre. Oigo. Ideia, bilatu, karta bilatu. Bilatu, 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 karta. Ah! Karta bilatu, zure karta? Zure karta? Txaloak! Ai, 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 ai! Kakaztuta joango zarete denok etxera. Bai, hemen, Zugarra Murdiko sorginen kongresua antolatu dugu. Mega Maxio Kalarrea. Uda berrian bero, eta neguan hotz. Sorginak datoz, gaiztota zorrotz. Antzak egin oiu, aterra horrendu. Oi, nondi zatozte zuek? Zugarra Murditik? Potoloa atapuerkatik. Eta gubiok belateko tuneletik. Belateko tuneleko sorginak zarete beraz. Urte askotarako. Ni txindaz binto naiz. Bueno, lagunentzat Jacinto. Eta hau berriz Lukas. Lukas iturri berri gorrikoiko derrotako etxea Carrasco. Hau da. Lagunentzat Lukitas. Eta beste potolori Joserra, asekaz. Vale. Joserra es Jose Ramón. Tonto potolón. Antzak egin oiu,
Sorginak, gizonezkoak izan zitezkenik, Bai, gizonezkoa gara eta zer? Gizonezkoak gaizu ignorante eta machista zera, Guainera ez gara gizonezkoak. Pailazoak baizik, Bada gara ja, sorginen kofradian, pailazoen eskubideak defendatzen azteko. Ale. Akelarrearekin hasiko gara. Ea, Jacinto, esaidazu, zuk nola izutzen dituzu aurrak, Ni goxokiak biltzen ditut, sakabaratzen ditut aurtxo potoloen artean. Goxokiak? Horrela izutzen aldituzuzuk aurrak. Goxokiekin ez, goxokiak banatzerakoan botatzen dituen diskurso horteroekin. Eta Jose Ramon, esaidazu, zer egiten duzuzuk aurrak beldurtzeko? Barre egin dute, barre! Neri ez dit inolako graziarik egiten mondeju tiratz naskagarri horrek. Ale, Lukitas, zure txanda, ea, zein datzuk erabiltzen duzun taktika, Nik gorputz biluziaren taktika erabiltzen dut. Kotxo! Katxondoa izango da zu, larri gorritan ikustea, Espaitut neure burua biluzten. Jose Ramon potoloa biluzten dut. Txinista zaizu ez da bat ere barregarria itxaten. Akipa, Oso txorgin arraroak zaretezuek. Ea, ezagutzen alduzue, akelarreren bat. Akelarrea? Noski, Pedro Subijanaren jatetxea. Jose Ramon Txiribiton, urrezko bazkidea da, bitxa oro. Sorginen akelarretaz ari duk zapaburua. Antzak egin oiu, akerra horrendu. Antzak egin oiu, akerra horrendu. Askida! Ai. Ea, konjuroak egin behar ditugu orain, bai, konjuroak. Konjuroak esan dut, ez kanguruak. Barkatu jozu, lapsus bat izan da, Graziana. Lapsus interruptus. Ai, txikiera jakingo duzu eba, ez dakit, edabe magikoak egiten. Bai noski, niri lagunek intimitatean edabi magiko goitia esaten ziatek. Ilukita saiz eta kitxo, Bai, Graziana. Zatozte. Begira. Santi Mamineko edabe magikoa egiteko, lenda bizi behar dena da, neska moñoño baten zapatatxoa. Jose Ramon, neska moñoño. Orain,
animalia basatia. Entzun du, Jose Ramon, rekete irratia. Orain, maionesa puntu bat. Bitxantxa. Eta orain garrantzitsuena, hitz magikoak. San chévere, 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 xarandonga, chévere, chévere, xarandonga, xarandonga. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, luego un bacalao. Sarandonga, ya en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, chiviricu, chiviricu. Sarandonga, chiviricu, chiviricu. Sarandonga, chiviricu, chiviricu. Sarandonga, yo ya me cantar. Eta orain, Jose Ramon, animo! Gora betizu eta lapikoari eman zu! Arranopola. Sorginen kongresua hankazora jarri diogu. Ba, bosta sola. Behin, piura honekin jantzite honeskero, geureak edarre partikularra antolatuko diegu. Mega Maxi Aquelarre Quinta Asamblea! Gai nagusi, gure lagunei agur esateko ordua iritsi da, ezta? Bai, ala da. Eta zer iruditzen gauza berezi batekin esango bageni hau? Berezia, ze esan edezu? Ba, adibidez, tango bat dantzatuko bagenu elkarrekin. Pepillo, gure lagunek ez dute gure tango ikusi nahi, Txirri, mirri eta txiribitonen fandangoa baizik. Bueno, ba beraientzako okerrago. Agur, amaiur. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. La Congo, María Congo, shibiribiri Congo. La Congo, María Congo, shibiribiri Congo. La Congo, María Congo. Shibiribiri Congo, la Congo, María Congo,
Shibidibidi Kongo. Kikirikita katxola, lagunak dira Baionan. Gu ere joaten bagara, izango gara dizkiteonak. La Congo, Maria Congo, Shibidibidi Congo. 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.